Kaixo, ongi etorria. Polinomioak ikusiko ditugu orain. Nondik sortzen da polinomio bat? Ditugunean antzekoak ez diren monomio bat, baino gehiago. Adibidez, hemen dugu monomio bat, hemen beste bat, eta zenbaki bat. Orduan, ze gertatzen da? Ez direla antzekoak, horregatik da polinomio bat. Bi monomio egongo baliz deitu daiteke baita ere binomio, hirukin, trinomio bat. Polinomioaren monomioak nola izendatzen ditugu gaiak esanez. Hau da gai bat, hau da beste bat, hau da beste bat, eta honek deitzen zaio gai askea. Ez duelako letrarik. Horran, honek ditu hiru gai askea. Bestetik ikusi behar dugu polinomio honen maila zein den. Eta hortarako begiratu behar dugu ze monomiok duen mailarik altuena. Orduan, hau zenbatekoa da 5. mailakoa. Hau 2+6. mailakoa da. Hau lehenengo mailakoa eta hau gai askea isarik gabe. Orduan, zein du mailarik altuena gai honek ezta? Orduan, esango nuke dela 6. mailakoa. Eta polinomioenekin egin daitezke batuketa, kenketa, biderketa, zatiketak, momentu honetan ikusiko dugu zenbakizko balioa nola kalkulatu daiteke. Baina hortarako esan behar digute isak eta iak zenbat balio duen guk kalkulatu ahal izateko. Goazen pentsatzea esaten digutela isak balio badu -1 eta ik balio badu 2, ze balio hartzen duen polinomio honek. Orduan, egingo genukena izango da, isaren ordez jarri -1, parentesi artean minus delako, eta iaren ordez 2. Ne bada parentesia, eta ne bada ez berdin du, ze zenbaki positibo bat da. Orduan, jarriko dugu, asko geha, 3 bider, isa, orduan, jarri bat dugu -1, parentesi artean, eta 5. Gehi, 4 bider, isa 2, beraz, -1, 2, bider, i 4, orduan, da 2 4. Ken, datorrengoa, 2 bider, isa, dala -1, parentesia jarriko dut, eta azkenean, gehi 5. Orain, hasi gaitezke egiten, lehenengo berreketak egin behar dira, bagoazen egitea berreketa guztiak, 3 bider, -1 bider, -1 bider, -1 bider, -1, 5 aldiz, atatzen zaigu, -1, bakoitia delako. Oia, bere maitza, gehi, 4, zen bada -1 bider -1, plus bat, bat. Eta bider, 2 bider 2 bider 2 bider 2. Horrengo dugu 2 bider 2 4, 8, 16. Horren hemen jarriko dugu 16. Ken eta kopiatuko dugu horrela. Egin ditugu berreketa guztiak. Horren egingo ditugu biderketa eta zatiketa guztiak. Baina polinomioetan hemen atatzen dira biderketak izaten dira. Horren 3 bider -1, -3. Hau plus da. 4 bider bat, 4, bider 16, 64. Urrengoa, ken 2 bider -1, minus bider minus, plus, edo nahi badezute jarriko dugu horrela. Baita egin daiteke, 2 bider -1, -2, eta horrean ken. Baina, hau jarri ordez, hobe da, gehi 2 jartzea. Eta hori da egingo dudana. Gehi 2. Simpleago delako. Eta hemen, gehi 5. Urrengo pausua, plusak, positiboak batutzea. 64, gehi 5, 69, gehi 2, 71. Ken 3, 68. Horren emaitza, izango atzateke, 68. Eta honekin bukatzen dugu, polinomioekin, egin bat dugu sarrera. Beste bat arte, agur.